Seguru aski egun hauetan entzun ahal izango dugu Islandian 1975 urtean emakumeek egin zuten planto egin zuten, erabat planto, gelditu egin zuten ekonomia. Ordutik Islandiako egun harri saltxitxaren eguna deitzen zaio. Izan ere, dirudienez artean herrialde hartako gizonezkoek etzekiten kozinan ondo egiten, eta supermerkatuak ustu egin zituzten saltxitxez, saltxitxak erosi zituzten, saltxitxak eta jogurrak. Alderdi kontserbadoreenek ere nolabaiteko barrea egin zioten emakumeen jarrera harri, baina handik urtebetera 1976 urtean Islandiak lortu zuen munduko mailako rankinean lehenengoa den berdintasun plana. Badago detaile bat egun hauetan irakurtzen aritu naizena, adibidez Islandian haur bat gaixotzen denean, lehenengo aitari deitzen diote. Aitak hartu dezan ardura hori, aitaren enpresak hartu dezan ardura hori. Detaile txikiak dira eta gainera plan hori askoz ere zabalagoa da eta urte askotan herrialde aurreratu batek egin duena. Baina hontaran etorren Islandiak hori egin dezake estatu bat delako, eta gu ez gara estatu bat. Estatu bat izateak ez digudana konponduko, baina ez palin bagera estatu bat, ezingo ditugu hartu gure eguneroko beharren eta gure eguneroko nahien inguruko erabakiak. Eta horixe ere aldarrikatu nahi nuke eta dei egin emakume eta gizon guztiak egon gaitezen hain zuzen ere lan horretan. Euskal Herria Bilduk egiten ez palin badu, ez du inork ganoraz egingo. Hortaz, konbentzituta nago erabat. Guk egin behar dugu, gu gaude hain zuzen ere aldarrikapen horren erdi-erdian. Herri honek bizi iraundu, badu hizkuntza bat, badu kultura bat, borroka baten ostan onaino iritsi gara, eta orain lekukoa guk hartu beharra daukagu. Eta guk hartu beharra daukagu herri honek aurrera egin dezan, zentzu guztietan aurrera egin dezan hartu beharreko lekukoa. Horregatik, gogoratu nahi ditut gaur orduko emakume haiek entziklopediatan azaltzen ez diran Dolores Muñagorri guztiak, horregatik gogoratu nahi dut geroztik lekukoa hartu duzuen emakume guztiok egin duzuen lana, eta gonbidatzen zaituztet emakume eta gizon guztiok borroka honetan aurrera egin dezagun. Beraz, hilaren 8an planto egingo dugu, eta hurrengo egunean ere lanean jarraituko dugu eskuartean dauzkagun erronka hauen guztion alde. Batzuk eta besteak, emakumeak eta gizonak, Euskal Herri duin eta justu bat nahi dugun guztiak. Beraz, gora emakumeak, gora gurekin egon nahi duzuen gizonak, gora Euskal Herria librea.